Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Asteazkena da eta gaur sorginak komendu nahi ditugu. Izan ere, gaurko egunez 1682an Salemgo sorginkeria prozesua abiatu zen, Amerikako estatu batuetan, zehazki Massachusettsen. Emakume asko salatu eta jazarri zituzten sorginkeria egotzita. Tamalez, ondo ezagutzen ditugu lehenago Europan egindako sorgineizak. 1609an Zugarra Murdiko adibidez. Pierre de Lancre, Klarogei emakume sutara bidali zituenekoa. Ez dugu nahi beste berorik. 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 Sorginen beldurtziren fededun haiek Ingalaterra berriko lurretara iritsi ziren 1620 urtean. Eta horrela, deabruaren beldurrak Europatik Amerikara bidaiatu zuen. Horietako bat izan zen Samuel Parrish apaiza. Bostondik Salemera joan zen bere seme Thomas, Elizabeth eta Susanekin. Baita bere iloba Abigail Williamsekin umezurtza zena. Beraiekin Tituba izeneko esklabu bat bizi zen, bere senar John Indianekin batera. Haurrak zaintzen zituena. Parrish jauna obsesionatuta bizi zen, jainkoaren maitasuna eta Salengo biztanleen errespetua bereganatu nahi zituen, baina aldarte kaskarrekoa omentzen eta ez zituen lagun asko egin herrian. 1682ko otsailean gertaera arraro batzuk hasi ziren Salemgo herri txikian, langile puritanoz betetako herrian. Biztanleek esaten zuten, basoan neskatila biluzi batzuk ikusi zituztela, kandelak pizten, deabruari deitzen eta euren gorputzak bata bestearekin lizunki igurtziz. Neskak Betty Parrish eta Abigail Williams omen ziren. Eta zer egiten zuten basoan biluzik dantzan? Antza denez, Titubak, Parrish familiako esklabo beltzak, erakutsitako budu erritu zarrak praktikatzen ari ziren. Hala, errua beti etxeko langilearentzat. Eta horrela hasi ziren epaiketak. Herritarrek funtsik gabeko salaketa batzuk egin zituzten. Eta nola ez, lehenengo akusatua Tituba izan zen. Titubarekin batera beste bi emakume atxilotu zituzten. Lehenengo egune horietan iseria edatu zen eta urtea amaierarako 150 emakumetik gora torturatu zituzten sorginkeria egotzita. Badakigu emakume horiek ez zirela gaizkileak, baina ez dugu ukatuko sorginak zirenik. Sorginak sortzen zuten emakumeak zirelako. Horregatik, historia feministaren eraikuntzan sorginak aldarrikatzen ditugu. Eta sortzen duten emakumeak aipatzen hasi ezkero, gaurko egunez 2006an zendu zen nozen Ellen Kate Kurzweil, Hegoafrikar idazle, politikari eta emakumeen eskubideen aldeko militantea. 1984an apartheidosteko lehenbiziko hauteskundeetan Hegoafrikako parlamentuko kide hautatu zuten. CNA Literary Award jaso zuen 1985an Call Me Woman autobiografiarekin, eta Intzanei Bartzabali esker Kurzweilen Soweton kondatuak liburua irakurri dezakegu euskaraz. Nik beste sorgin bat aipatu nahi dut. Kontxa Liaño. 1936ko Espainiako iraultza sozialen parte hartu zuen, eta Mujeres Libres, emakume askeak, mugimenduaren sortzailetako bat izan zen. Gaurko egunez hiltzen, 2014an, Caracas'en. Lengori gabe, emazke gure historiari gabe. Emazte luri zildua gara.
emakumea, hautsi gure katea, zutik, zutik, zutik emakumea. Beste sortzaile bat aipatu behar dugu, 29ko apirilaren 19an, jaio baitzen Jose Luis Zumeta Etxeberria margolaria. Gaur taldearen sortzaileetako bat izan zen, 1976an, Ruiz Balerdi, Basterretxea, Txillida, Mendiburu Oteiza, Sistiaga eta Ariasekin batera esaterako. 5 urterekin hasi zen margotzen, Donostiara eskolara joan zenean. Afizioa ofizio bilakatu eta informalismoaren jarraitzaile bilakatu zen, baina espresionismo abstraktua eta arte figuratibo ere landu zituen. Formatu handiko obrak eta kolore biziak izan ziren Zumetaren ezaugarri nagusiak. 81 urterekin hiltzen Donostian. Zure espazio zuriak, hau eta zure bizigai. Oialeko belardian. Ez diogu sorgin deituko, baina sorginkeria puntu bat behar da, 8.000koak igotzeko. Gaurko egunez zendu zen Mari Abrego, Euskal Himalajismoaren aitzindaria. 1984an, 40 urte zituela egin zuen bere lehen 8.000koa, Makalu, munduko mendi garaienen artean 5. Hurrengo urteetan ere zaletasunari eutsi zion, eta 86ko ekainaren 26an Kabira igo zen lehen Euskal mendizalea izan zen. 5.000ko igo zituen guztira, Kabi, Makalu, Nanga Parbat, Broad Peak eta Txo Oiu. Minbiziaren ondorio ziltzen 2018an. Mendian gora haritza, antzak aitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar gainera bitxa. Kantatuko dut bizitza, usteltzen espazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Guk mendian gora ez, denboran aurrera egin behar dugu. Gaurko gonbidatuak aurkeztu behar dizkizuegu eta. Adibidez, Doinuetatik aratagon gaur, ojo, Iñaki Ziarrusta, ez dakit nola definitu, giza seme puska artista H-teatroko sortzaile zuzendari, denetarik niretzako referente bat. Eta bere kantu kutxunak ere bereziak dira, seke prestatu zaituzte. Eta izpide taldea ezagutuko dugu. Seguratik datoz traste ugari hartuta, abestiak erakusteko prest. Eta albaolan egiten ari diren 8 metroko txokolatezko ontziaz ere, hitz egingo dizuegu, ekainaren batean botatuko omen dute. Oiori! Inigo, gaiztoa! Eta, itxasontziko pusketak jan daitezke edo ez? Ez dut uste oraindik, baina nik uste eraikuntza horretan soberakin joiekin zerbait egin behar dugula. Txokolate zaleen, ez dakit jangela solidarioa, edo horrelako zerbait. Tira, beti jaten eta txokolatean pentsatzen. Apirilak 19 ditu gaur, eta asteazkena da, ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin dantzaren erregea, Gartxotun zain leton, arratsaldeon. Boas tardes, Portugaletik bueltan, baino zuek ikusteko gogoz, naiz, así que arratsalde. Muito obrigado per la tua presenza, Bai, hoxe. Irukoa! Hortxe dabil, naiz zain urrutibili, Ni Brasilien oski kasi nun Portugaleraz. Dantzaren erregina, Goiuri Ezeiza Arandia, dantzarena eta eguzkiarena, gaur karramarroa bezala ibili da hor, Maili Etxeberriak emandako gomendioari, fin de vitamina metabolizatuz. Arratsaldeon. Baina zuri nago, Ez, kolore pixka daukazu. Bueno. Dantzaren bufoia esango dugu, izketan ari zaizuen. Gaur Inigo Asensio lurbide naiz, barkatu, gaur bigarren kafeak 500 eta 69 ditu, apirilak 19, arratsaldeak 4 eta 14 minutu. Gaur Inigo Asensio lurbide naiz, eta bihar? Bihar akaso nere... Alteregoa? Alteregoa izango naiz. Ara? Vale. Atiende, pequeño Timmy. Bat aguantatziakin nahiko ez, eta bihar beste alteregoa. Baita, alteregoa okorragoa da. Seguro graua dala. Vale, vale. Ongi etorri Inigo, eta bihar ikusiko dugu.
Baita gure entzulei ere ongi torri guztioi, naiz irratira, bigarren kafera. Eta hau esan da, gaurko saioa abiatu ere egin beharko dugu. Baina ez du nahi abiatu gaurko saioak, eta abiatu nahi ez badu. Ez, saioak abiatu nahi du. Agian ez du abiatu nahi musikak, baina guk abiatu nahi dugu, bai ez Gartxot. Bai, hasiko naiz, akaso nire maite du txiki batekin? Ez esan prestatuta ekarri duzula. Etxeko lanak egin da etorri zara? Sasi prestatuta, beti bezala goiur badakizu niri nola gustatzen zaien. Vale. Baina bai, beti bezala, hau akaso egal gainera lehenago ere aipatu nuen, nik maite dut gauzetaz berandu enteratzea. Hoi, aipatu zenuen pasaden astean. Bai, baina orain dauka nola esaten da, aldagarri berezi bat, eta hizkuntzari erreparatu nahi diot orain. Inglesralea naiz ni, umetxo batzu ere irakasten diet, baina hemen askotan pasatzen da, zorionez Euskal Herrian askotan itzulitako eta doblatutako, ez dakit marrazki bizidun, liburu asko, gauza asko ikusi ditugu, ez? Eta maite dut nola txikitatik barneratu ditugun, batez ere, kanpokoak diren izen propioak esateko modu batzuk, adibide bat orain txemango dut. Eta gero urten poderioz nola konturatzen garen, guk bizi osoa zerbait ala esaten dugula, baina berez originalki ez dela horrela, ez? Eta lenguan, Portugalen nengoela ingeles batzuekin, amerikar batzuekin, ez dakit nola aterazen, baina Popeyetaz hasi ginen hitz egiten. Popeye, marinela, la, denentzako ezaguna, ez? Eta nik esatu nuen, you know Popeye. Eta nola ez, originalki ez da horrela esaten. Eta konturatu nintzen, sasi ingeleseko irakasle naizela gainera, grabea irutzen zait, Popeye hitza ingeleseko pop eta ai hitzen batura dela. Hau da, guk irusile bat amanatzen duguna, originalean, bisila bat amanatzen dela. Kasu honetan gainera da, pop, ez dakinan entza, ateratzen edo ateratzear dagoen, eta ai, begia ordun. Bueno, Popeyeren arpegiari erreparatuta ere, ulertzen da izena nondi datorren ez. Eta esan zidanean, gehatu nintzen, what? Horrela bezala, eta geroztik ere maite izan dut jasotzen diran bi erreakzioak. Eta bat da, ni bezalako txoixoak ezagutzen dituala eta aiba esaten dutenak, eta gero besteak, nik banekien esaten duten horiek, ni uste lautela pixkate burumakur. Baina, bueno, dena dela maite dut gauzak horrela urten pore dioz deskubritza, eta ez dakit, gustora jarraitzea. Izu, nik banekien, aitortu behar dizut Gartxot, banekiela, Popeye zela bere berezko izena, naiz eta guk bikoiztuta jaso dugun, ez dakidana da eta saiatu naiz pentsatzen, noiz ohartu nintzen ni hontaz, nork esan zidan, nun irakurri nuen, ze badakit, eta ziur nago, enintzela ni nere kabuz ohartu. Norbaitek esan zidala. Baina orain, Ez dakit nondik atera nuen. Zu ezagututako juri ziur Twitterren ben aipatu izan asko ikasten dela, akaso ari eterno horietako. Hori izango da, edo ikasi Twitterren, edo Kim Kardashianek esan zuen elkarrizketa batean, edo horrelakoren bat. Nik onartu behar izut Gartxot, esan duzunean nik banekiela, baina ez dela aspaldiko kontua. Alegia, zuk bizizan duzun deskubrimentu hori nik ere, ez dakit duela 2 urte, edo 7 hilabete, edo zenbat bizizan nuen, beraz. Ez zaiteola gaizki sentituz, ez dauka gaizki sentitzeko arrazoirik. Mundu mailako arazoa dagoela. Bai? Bai. Spotify lo dago. Hilinda. Hile eginda. Ia, ma. Ara... Zer gauzak, Bai, jendea oso aserre dago Twitterren. Bai, Jendea atua nasa. Atua nasa segun musika asko daukagu zuetxako. Jendea atua nasa. Etoriko da Izpide. Etoriko da Iñaki Ziarustaren doinutarik aratago. Noski baietz, mundu bat dago Spotify-tik arago. Nahi bat duzu bitartean nik abestuko dut. Bai? Ez. Izu aukera bazan, Noski ez. Ez, bitartean, ingo dudana da, Gorkaren maite duta irakurri. Bota digulako, bere maite duta. Esan digu, maite duta da, uda hiltzeko moreno presnao. Euskal kostaldeko ondartzak zapaltzeko. Zuek zein dituzu gustoko? Ze ondartza dituzu gustoko? Galdetzen du Gorkak. Nik badakit nire gugokena zein den. Bai? Bai. Nik ondartzak gokoena baino, maite ditut ondartzak ordu konkretu batzuetan. Hori ez da Gorkak galdetu duena. Vale.
Ondartza izan behar da, edo izan daiteke bainatzeko adina ematen duen leku bat. Bueno, ez balin baduzu, Gorkaren galdera erantzun nahi, Eskin Donostin bizita, ondartza guztokoen bat esatea, irutzen zait pixkat, ez dakit, erantzune eskasa zen obioena ez kontxa da, ez bere edertasunagatik, baina portuan bizina izenez, bainatzeko autua normalean portuan egiten dut, eta hor badago Hori udalak gabeko, esiak jartzen ez badizkizu. jarri ditu. Berriro, ja jarrita daude? Bai, beti daude esiak, baina hor badago secret spot bat, ondartza txiki bat, arroketan, esan daiteke, inolako ondarri gabe, baina itxasoan bainatzeko aukera ematen duena, eta nola ez dagoen jenderik, ez dagoen oiukatzuen inor, eta ez dagoen ondarrik ere, niretzako ondartzaren alternatiba ederrena da. ados. Banik baditut ondartza kutxun batzuk, esaterako, itzurungo ondartza Zumaian, oso gustoko dut, oso ondartza moñoñoa iruditzen zait. Ez dakit, esaterako, gero la txoko modura tximistarri horri geldotik bera bada bidetxo bat, garai bateko eraikin baten arrastuetara, edo... Robinson Crusoeren ondartza egiten diote. Bai, ura ere oso txoko polita iruditzen zait. Zarauzko kanpinetik, beruntz, zuzen-zuzenen itxasoruntz jetxita ere badago hor bidetxur bat arroka eta ondartza txiki batera heltzen dena, marearen araberako izaten da hau, hori ere oso txoko polita iruditzen zait. Jaizkibelen, antzeko bat ere. Jaizkibelen, egia da. Por cierto, Jaizkibel aitz eta gibel itzen bateratzetik zetorrela bazen egiten. Ba, begira, ez? Ez? Bua, gauza desan gaizut gartxote. Merezi dezu, hause. Eskerrik asko. Aitz eta gibel, aitzaren atzekaldea edo olako zerbait ez? Nik ere horren dela gutxi jakin nuen, baina horra rapatu zaituztet Popeierekin ez, baina Jaizkibelekin bai. Lakura gono etxera. Olako deskubrimenduak oso gauza ederra dira. Eta ez dakit, ondartza gehiago ipatu behar ditugu, Gorka nahiko horrekin. Nik ez dut erantzun, ez dira zeutzi? Aizu? Oiz, txika, barkatu! Atua nasa! Bale, barkatu. Bale, barkatu! Nere ondartza gustokoena da La Fitenia, eta dago Donibane Garazin. Eta da nere Euskal Herriko ondartzari gustokoena. Ez dakit zein den? Non dago ondartza goiuri? Ez! Ondo esan dut? Bai. Bai? Zer? Jarri musika. Non dago ondartza goiuri? Donibane loitzunen, bale. Bai, oso politia da, Lafiten ondartza da, zalantzari gabe, ondartza ederrenetako izango da hori. Bai. Zuzan dut, Donibane Garazin. Bai, barkatu. Donibane Garazin errekan bainatzeko oso gustora baita. Zaleago naiz, esan dizuet nire espotare zeintzan, eta gehiago gustatzen dizkitola erreka ondo, arroka ondo, eta... Donibane Garazitik igarotzen da errobi, edo bertan jaiotzen da, edo inguruan? Ez dakit bat. Nik ere ez. Nik uste errobi ibaia angertu da biela, baina ez dakit herria zeharkatzen duena. Bai, nibe hau esango dut. Bueno, euskeraz errobi. Bertatik igarotzen den ibaia. Eta jaio ere askoz nago ez da jaioko. Eta bertatik baionaraino egiten du bidea. Hosi bai ederra. Galdetu du, Bueno, zu izan zara, Donibane Garazira bidali duena Gorka, ondartzara, Barkatu. Donibane loizun esan nahi nuen. Vale, zein ez zure maite dut goiuri, bide batez? Zuz esan? Ez gezuk esan behar dezu. Nik esan behar? Bai. Zergatik? Nere maite dutak musikarekin harremana zeukalako eta orain, klaro. Spotifyen erortzeak maite du. Ez du maite goiurik Spotify erortzea. Blokeatu egin naiz. Oh, my, I'm feeling high. My money's gone. I'm all alone. To my shoes, the world keeps turning. Oh, what a day. What a day, what a day. Peace and flash
nik maite dut, ez da egit, zure maite dituzunen pasioak zure egitea, naiz eta zure pasio ez diren erabat. Eta ni badut lagun bat, dala golfaren friki absoluto bat. Golfa guza ezaio ikaragarri behar musikaria da, izatez, ogibidez, baina golfak beti ukidortxun dituta. Eta ja, Golfo alda. Izango da, bai, dena ez dugu kontatuko, baina. Eta beti esaten zidan espalditik, da, ematen golfen jokatzen joan behar duguta. Aurten udan Danubion ninguela, berarekin asko hitz egiten nuen, eta, nik hor piraguarekin, nere lokura, nere katarsia, nere pakea, ibaia eta biok, eta behar izan, ni egunero ari naiz golfen jolasten, eta flipatuta nabil berriro, konektatuta zelaiarekin, da, hau ez da zure natura bezalakoa, esate zidan, ez? Hau alfombra dun natura da, hau dena erdi artifiziala da, baina ala ere niri hemen bakarrik iluntzen ikustea golfen jokatzen, hemen jende gutxi biltzen da, eta zoragarri egiten zait, da jon behar dugu. Bueno, bai, jon behar dugu. Da, gaur, saioa eta gero, arekin geratu naiz, ez da, golfen jolasteko, edo bintzat, ura jolasten ikusteko. Aklalazio bat, minigolfa ez, golfa. Proper golf, esatu duna. Ze ondo. Ni naiz inoiz ibili horrelako zelai handi batean, minigolfean noski bai, eta horrek badu igual, erraztasun handiago bat ere, eskaxakia enontzako. Bai, teknikoki igual enbeste ez da jakin behar, ez? Hori da, baina inoiz ez ibili zelai batean. Horregongo dira, ezagutze ez ditugun mila teknika, eta bizkarra hola jarri, eta jetxi sorbalda, eta holako gozatik. Behin lagunak kuadriakoak joan ginen, holako, ez da egin norbaitek bazuen bono bat ikastaro edo ez da izan, eta horontzien, ez da egin, bosteun pelota. Jarri eta jo. Jotze soia, asmatzea, ja ez da erresa. Eta pelota urruti bialtzeko, gure tentazioa da oso fuerte hau kolpatzea. Baino dena dago teknikan, indarrean ere bai noski, baino teknikan askoz gehiago ordun min hartzeare erresa da. Utxe egin ezkero, inoiz ez da egit, futbolean edo tenisean pelotari joez eta sentituko zenuten, ez? Hor ematen duen ziztada hori, utxaren aurkako impactu hori, pentsa gorputzu ziola da plata. Baina kontua da gaur banoa da, eta animatu naizela, eta pozik nago. Goiburura zoaz? Bai? Eta zentzua du gainera ere. Inoiz goibururekin naztu dizute, oz, Ez, baina niago nahi goiburun. Egon zara goiburun, bale. Ni gustatzen zai golfa, Samaruna da, zentzua zuela ere. Ez du dizjoko egingo. Zentzua zuela aipatzen duenak, zen, bakoitzak ere nola dukan bere erlajatzeko sistema berezia, ez? Ni adibidez ordenaioen aurrean bakarrik konzentratzen naiz, gustoko zerbait egiten, zuk aipatu ezu ibaia, besteak golf zelaia. Ez dakit, konzentratzeko eta lasaitzeko balio bali madu, ez? Zea jola du zer egiten eta non den, ez? Gogoa sartu dira zuiniko, golfean aritzen. Eta gero gertatzen da, ez? Hainbesteko pasioz bizi duzula, hainbeste pake ematen dizula, azkenen pasio ere bihurtzen dela, ze pake hori droga baten moduko ere bada, ez? Oso sentsazio ona da. Tira, hori xedan ere maite duta. Beraz, guazen bixi, saio bokatu arduala golfen jokatzera jateko. Ez, broma da, arratsaldeko 6ak arte hemen izango gara zuekin, naiz irratian, bigarren kafean zintzo, eta goiuri zeiza arandiaren maite duta entzun behar dugu. Nire maite duta da, esan zidala lagun batek aurrekoan, nik kontatu nion, Valeria Castro abeslari asko gustatzen zaidala, eta disko atera berri duela, eta hori, kontzertu batean ikusteko aukera izan nuela, eta asko gustatzen zaizkidala bere abestiak. Eta orduan ari ginen, ez, horrela gustoko abestiak elkarbanatzen, eta esan zidan erakutsiko diedala abesti hau jotzen gitarrarekin, eta orduan nago super motibatuta, eta oidan ere maite duta, ze pentsatu dut, orain esan behar dudala maite duta, ze estetikasiko abestia. Eta orduan ezingo dut esan aurrerago nire maite duta da abestia hau jotzen ikasi dudala. Orduan, bada espada maite duta paretik endu, eta listo. Piskat, Xabi Solanorekin trikitisa jotzen ikasiko zenuela, zin egin zenuen hartakoa bezala. Ez, baina hori zen, nik nire kabuz ikasi behar nuela, Xabi Solanoren liburuarekin, hau lagun batek erakutsiko dit. Ay, amor, amor, qué rara es esa ciencia que te irrita. Arratsaleko 5:30 30 segundo, Gartxotek dituenak hain zuzen ere Iñaki Ziarrustaren doinuetatik haratago hau kontestuan edo testu inguruan jartzeko. Ze uste dut Valeria Castroren doinu hauetatik nahiko urrun joango garela, sonikoki Gartxot beste espektro batera. Bai, sonikoki Iñakiko iko duen bezala jertxe eta galtza beltzak jarriko ditugu.
bi belarritako, zilarrezko bi belarrietatik eta txanoa ere bai, eta doinu nahiko rifero eta rockeroetara joango gara. Zer esan Iñaki Ziarrustari buruz, profesionalki antzerkian aritzeko aukera eman zidan gizaseme erraldoia da, H-teatroaren sortzaile eta burua, Euskal Herri osoan zehar antzerkia euskeraz eta euskeratik egiten duen konpainia bat, eta berarekin izugarrizko furgon eta bueltak egin ditu saioetatik, eta beti jartzen zizkidan alako abestizeak, eta esan dira, aste honetan bera gonbidatuko dut, eta egia esan, bat ere decepzionatu eta jasotakoa ederra izan da. Kafezalea da gainera Ziarrusta, eta hor pareko mai hortan kafe utxartu zuen gurekin, ostegun batean, H-teatroaren eta euren sortze lanen inguruan. Gaur, beste giro batetik, musikaren girotik ezagutuko dugu Iñaki Ziarrusta gartxotun zain letonari esker. Kaixo, ongi etorri doinuetatik haratago podcastaren atal berrira. Badakizue, astero biltzen garela hemen pertsona ezberdinen kantu kutxunak zeintzuk diren ezagutzeko. Eta gaurkoan, betiko legez, emozionatuta nago, izan ere, telefonoaren bestaldean dudan gonbidatua izugarri apreziatzen dut. Bai pertsona bezala, bai sortzaile bezala, eta bai beti aurrera begiratzeko ikuspuntu hori duen pertsona bezala. Iñaki Ziarrusta da, gaurko gure gonbidatua. H-teatroaren sortzaile eta sua, esango nuke. Nik pertsonalki kaskarot obran parte hartu izanagatik ezagutut H-teatroa, eta baita beraien ibilbidea ere bai. Nahi duenak investigatu dezala pixka bat antzerki konpainia honen nondik norakoen inguruan. Jakin euskeratik eta euskeraz ari direla. Euren obrak sortzen eta aurkezten, urte askotan zehar, esango nuke. Iñaki Ziarrustak erakutsi dit norberak bere talaiari eutsi behar diola, eta askotan ez dela erresa, izan ere parean daude kontrolatzen ez ditugun ez dakit aldagai asko, baina ezagutu nuenetik esango nuken ere pertsona favoritoenetarikoa dela, akaso sorkuntzaren inguruan, ez dakit, nora ez hori sentitzen dudanean nire barnean ez. H-teatroan bai Iñaki Ziarrustak eta Naia Muñozek asko erakutsi zidaten, lanaren balioa nun dagoen ikusten, eta beraiek eman zidaten aukera antzerki munduan lehen aldiz, ez dakit, modu profesionalean aritzeko, ez? Prozesu horretan gainera, musika ere sortu izan diot, H-teatroko obra batzuri, eta argatik eskatu nahi izan diot Iñaki Ziarrustari kuriosidade utxez bere kantu kutxunak zeintzuk diren. Izan ere, kotxean edo furgonetan pasa ditugu, ordu batzuk handik eta hemendik, eta interesgarria izango zelakoan bota diot gonbita. Beraz, entzun dezagun Iñakik bestaldean zer dioen. Apa guztiei, Iñaki Ziarrusta naiz, H-teatroko sortzailea, Bilboko antzerki konpainiakue. Euskaraz egiten dugu gure ikuskizun guztizek, eta musikarekin harreman pixkat euki badekugu, naiz eta nik sentitzen duten neure burue 80ko hamarkadan ataskatuta gelditu nintzen, baina tira, musikarekin zer bai egiten dugu. Kantutako bat asko eta guztetan eta aspalditzukoa da Sexual Favors, Exploited taldekue. Horre bi version ditu, berzio normala eta gero deuko dub version, perkusinoko berzioa. Eta hori da asko guztetan. Eta ez dakit zeratik izen, erabili neban ikuskizun batean zatitzu bet, eta iruditzen jat, marabila, oro likidoa.
Hortxe entzun dugu The Exploited taldearen Sexual Favors abesti puska, Iñaki Ziarrustaren lehen kantu kutxuna. Ez dakiren entzat The Exploited nahiko talde ezaguna da, ez? Hardcore punkaren munduan behintzat. Eskoziako talde bada, 80. hamarkada hasieran sortu zena, 79an, dio internetek, eta gaur egun ere aktibo daude, eta kontzertuak ematen jarraitzen dute, akaso ez garai batean bezain beste, baino oraindik ere, hamarkada asko iraundituen talde badela esan daiteke, izugarrizko diskografia luzea dute. Aipatu da hardcore punka, street punka, badakizue hor erresuma batuaren baitan inguruan sortu ziren mugimendu ez dakit azpiko edo underground hauetako bat, eta nik Exploited taldea ezagutzen nuen naiz beraien abesti asko entzunez. Beraz, izan daiteke nik uste garatu, nire baitan asko garatu gabeko talde bat, baino hain ezaguna da, ikusi dugula hemenka idatzita ez. Beraz, ezagutzez bazen duten, hortxe Iñaki Ziarrustaren lehen kantu kutxuna, The Exploiteden Sexual Favors, eta gustatu balin bazaizue, emaiozue aukeratxo bat talde mitiko honi. Entzun dezagun, telefonoaren bestaldean Iñaki Ziarrustak bigarren kantu kutxun bezala, zer aukeratu digun? Askotan gure ikuskizunetan uztartu egiten dugu asko umorea eta antzerkile, umore barik ez dugulako ulertzen bizitza, orokorrean. Eta kanta bat, asko guztetan da Aquí huele como que han fumado. Eta asko guztetan dauken reifa, ritmoa eta hori. Eta gero beste alde batetik ikusten dutelako nahiko umoretsoa dela, eta hori da beste kanta bat asko guztetan jatana. Nik badakit pertsonalki Iñaki umorezalea dela, eta berak erakutsi zidan ere hemen aipatu duen Koma taldearen Aquí huele como que han fumado abestia. Egia esan izugarrizko riff potentea dauka, eta hitzak ere nahiko umore tonuan erabiltzen dira, eta egia esan oso abesti interesgarria. Ez dakit egokiena den irratian jartzeko, akaso bazpare H-teatroaren baitan sortu dugun obrako Kaskarot obrako protagonistari galdetuko diot telefonaren bestaldean, ea beste aukerarik ematen didan. Ni Kaskarot naiz, eta nire kantu favoritoa da Aquí huele como que han fumado. Komarena, mil esker, musu bat Iñaki. En fin, ikusten duzue H-teatroaren baitan ibili garen guztiok, Kaskarot obraren baitan ibili garen guztiok, Iñakiren musika gustoen pean gaudela, izan ere furgonetan berarekin askotan bueltatu gara, orduan, entzun marko dugu, Komaren abesti puska hau, Iñakiren bigarren kantu kutxuna, eta gainera Kaskaroteko protagonistaren onespena duena.
vamos a buscar. 3 horas de preguntas varias, algunas hostias y amenazas. Y vuelta al bar, segundo hogar, que no hay quien cambie nuestras cartas. Moto policía, todos quietos, somos la brigada de estupefacientes. Coño José María, que nos faltaba. Y ahora que venía Duples de Reyes, aquí huele como que han fumado. Vaciar los bolsillos contra la pared, aquí huele como que han fumado. Y es el bate que salga también, aquí huele como que han fumado. Vaciar los bolsillos contra la pared, aquí huele como que han fumado. Y es el bate que salga también. Shock, shock. ¡Moto policía! ¡Todos quietos! ¡Somos la brigada de estupefacientes! ¡Coño José María! ¡Que nos faltaba! ¡Ahora que venía Duples de Reyes! ¡Aquí huele como que han fumado! ¡Vaciar los bolsillos contra la pared! ¡Aquí huele como que han fumado! ¡Y es el bater que salga también! ¡Sube! ¡Aquí! ¡Vaciar los bolsillos contra la pared! ¡Aquí! Y es el bater que salga también. Hortxe koma taldearen Aquí huele como que han fumau abesti puska, kaskaroten baitan lan egin duen guztiok eta H teatroko Iñaki ezagutzen dugun guztio, bagenekien bere kantu gustoko honetariko bat zela, baino ona ekartzeak ere ilusioa egin dit. Era batean ez dakinarentzat, koma, bueno, Iruñako talde bada. Okerez banago bere garaian nahiko aktibo egon ziren eta utzi zuten taldea eta izan da ere geldialdi baten ostean, ez dakizen bat urtekoa, buruz ari naiz, baino geldialdi baten ostean berriz ere jotzeari ekin zion talde bat. Baina bai, 80. hamarkadako erdialdean sortu zirela esango nuke, eta ez dakit, 2000 garren hamarkadan, eta urrengo, bai, gehien bat, nik 2000 eta 2010 arteko tarte horretan kokatzen ditut, eta, bueno, metal edo alternatibo xamarra, denetarik du talde honek, baina bai, esan daiteke doinu bizkor eta gogorrak. Aurrekoa bezala Exploideden antzera ez da asko kontrolatzen dudan talde bat, baina ezagutzen ditute kantu batzuk, eta badakit zer esana izan zutela bai Euskal Herrian eta bai estatu mailan ere bai. Beraz, hortxe zen Iñakiren bigarren kantu kutxuna, kaskaroten esperarekin, eta aurrera goaz, Iñakik 3. kantu bezala zera aurkeztu nahi izan digun. Gehienak lotzen ditut ikuskizunekin, hori da daukan harremanik gertuena musikarekin, ez? Eta badago beste bat gure ikuskizun batean erabili genduana, Tomiris izeneko ikuskizunean, eta da Rammstein Alemaniako taldeko kanta bat deitzen dela Feuerfrei, eta hori erabiltzen duen maite ditudala, daukien energia eta abeslarizen abots sakona eta hori,
hori bai marabila iruditzen jat. Wer Schmerzen kennt, vom Feuer, das die Haut verbrennt. Ich werf ein Licht in mein Gesicht, ein heißer Schrei, Feuer frei. Das in Lust verbrennt. Ein Funkenstoß in ihren Schoß, ein heißer Schrei, Feuer frei, bang, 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 Feuer frei, bang, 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 bang. Schmerzen kennt, vom Feuer, das den Geist verbrennt. Bang, bang, gefährlich das gebrannte Kind mit Feuer, das vom Leben trennt. Ein heißer Schrei, bang, bang, Feuer frei. Ist nicht mein Glück, ist mein Unglück. Hortxe entzun dugu Rammsteinen abesti puskau, enaiz atrebitzen alemanieraz izena esatera, ziurrenik ez dudalako ondo esango, baina bueno, Rammstein ere Alemaniako esango nuke metal industrialaren baitan talde ezagunena eta internazionalena espalin bada, horietako bat izango da. Nik uste azken 2 hamarkadetan bizirik egon den orok noizbait entzungo zuela beraien Du hast abesti puska, okerrez banago, iaia 2000 urtekoa edo den abesti bat, baino naiz eta alemanieraz izan eta naiz eta guk orokorrean alemaniera asko ez ulertu buruz ikasitako fonetika duen abestia, ez? Du hast hori. Eta Rammstein ibilbide izugarri luzea duen taldea da. Okerrezpanago 3 hamarkada inguru badaramate musika industrial hori eta metalaren, eta nik esango nuke gehien bat nahiko iluna eta metalikoa den soinu hori garatzen, ez? Aipagarria da, Iñakik esaten duena bere obretarako erabiltzen duela musika, inspiratzen duen musika, ez da? Esango nuke Rammsteinek ere baduela, Iñakik eta biok eta beste jende asko maite dugun zuzenekoetan alako performancea edo espektakuloa eskaintzeko joera hori. YouTubeen edo bideoren bat ikusi nahi izan ez gero, bertan baieztatuko dezue talde honek abesti ez aratago baduela estenatokiko presentzia izugarri bat, argi asko, produkzio itzela eta beraien proposamen sonikoarekin bat egiten duen alako espektakulo edo emanaldi ilun, baina era berean argiz betea, ez? Jantziekin,
performance punto horrekin, eta ez dakit, ni akaso seduzitzen hau horrek talde honen sonoridadeak baino, beraien estenaratzeak, ez? Eta, bueno, hortxe Iñakiren gomendioa, Rammstein taldea ezagutzen ez duenak eta aukera eman nahi dionak ere eukiko du zer entzun eta zer ikusi. Eta aurrera goaz, programari agur esateko, ea Iñakik ze azken abesti ekarri nahi izan digun. Eta bertako talde batea samaituteko, nola ez, bertakuek, esan dutzuet, 80ko hamarkadan gelditu nintzala. Bueno, hau ez da 80ko hamarkadakue, baina euskal taldie oso potentea bere sasoian, eta uste dut bebai talde horretako kide batekin ingo dugula kolaborazio txiki bet, eta da nola ez Hilda Jainkue PLT-kue. Bueno, temoia eta oso mitikoa PLT taldearen Hilda Jainkoa. Asko gustatzen zaidan abesti bat, ez dakinanentzat, PLT, 82an Mungian sortu zen talde bada. Rafa Rueda, Charlie Aitor eta Xapere bitartez, gero urteen poderioz, desagertu zen talde hau, eta bertako partaideek ere jarraitu dute bere baitan proiektu ezberdinak lantzen, baina, esan daiteke talde honek ere Iñakik aipatzen duen 80. hamarkada horretan zer esan handia izan zuela, ez? Gerora ere Euskal Herrian asko egonkortu diren, ez dakit, rock eta metal doinu hoien aintzindari asko egon dira gure lurrontan, baino, PLT-ek badu ere alako, ez dakit, kultozko estatus bat, merezitakoa, izan ere, ondoren etorri garenok ere, iturrietatik edan dugu, eta zor zaie ez, kanpoko soinu horiek Euskal Herrira ekarri eta apostua egin zuten talde guzti horiei, zor zaie aitorpen haundi bat, nola ez zerrenda luzea da, baina hortxe geratzen da egin zuten lana, eta baita guregan utzi zuten oinazea ere bai. Beraz, gaurko doinuetatik haratago programari agur esateko PLT taldearen Hilda Jainkoa kantua entzungo dugu, Iñaki Ziarruzta H Teatroko zuzendariaren azken kantu kutxuna. Eta zuei entzulek, eskerrik asko bestaldean egoteagatik, hurrengo astean ere hemen izango gara beste norbaiten, 4 kantu kutxunak zeintzuk diren ezagutzeko. Bitartean, segi bizkor, eta zaindu, aio! Norbaitek nahi gabe begiak izterakoan bidez ezagun baten amaieran zegoela berarekin nixan ametza luze hori botoia open jarrita maitua dago. Ez zituen gaituzte begi honen pean, ona eta txarraren patroia enposatuz, baina botoia open jarri bezain pronto, esorik ez jarrik. Hilda Jainkoa! Hilda Jainkoa! Hilda Jainkoa! Hilda Jainkoa!
asmatzeko kapaza izan. Argi daukadana honako hau da, heriotzaren mamuarekin manipulatu gaituztela, eta manipulazioa gorrotatzen dut, horregaitik. Hilda jainkoa! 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 Arratsaleko bostak pasa zaizkigu hementxe soinu proba lanetan eta Iñaki Ziarrustaren doinetatik haratago entzuten genuen bitartean, baina bagoaz, naiz irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, Xabier Kreoet, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon entzule, hemen bostetako boletinarekin. Azkeneko berriak, Idoia Mendia Lakuako enplegu sailburuak azaldu duenez, 4 eguneko lanaldi ereduaren azterketa ez da diruz lagunduko, Espainiako estatuko eredutik aldenduko da eta zientifikoki abalatutako proiektua izango da. Helburua ondorioak ateratzea litzatekeela esan du, 4 egunez soldata murriztu gabe eta orduak gehitu gabe. Mendiak baieztatu duenez, bere saila dagoeneko lantzen ari da eredu zientifikoan oinarritutako azterketa. Gaude lanean, hau da, eta lehenengo urtea uste dut erabiliko dugula diseinatzen proiektua, zen nahi dugu proiektu zientifiko bat izatea, gero ondorioak ataratzeko eta ondorio horiek baliagarriak izateko. Hau da, horrezagaitik ondo diseinatu behar da eta denbora eman behar dugu diseinu horretan. Beste hildo batetik, maiatzaren lehenean Euskal Herrian zehar deitu dituzten mobilizazioekin bat egiteko deia zabaldu du Labek. Ikusmiran 13 azterketa aurkeztu dute, asteazken honetan eta bertan jasotako emaitzek kaleak betetzeko arrazoiak areagotu dituztela adierazi dute. Garbine Aranburu koordinatzaile orokorrak azaldu du Baionan, apustua beste sindikatu batzuekin elkartzea dela, orain arte egin izan den bezala, baina bazterketa sindikala pairatzen ari direla salatu du. Egungo krisiaren aurrean, banaketa hirukoitza proposatzen dute. 11 telebistak jaso ditu Maider Jauregi Labeko komunikazio arduradunaren hitzak. Trantsizioaz, Labetik eskatzen dugun trantsizio hau abiatzeko banaketa hirukoitzaren proposamen zehatz bat egiten dugu. Zaintza lanak, enplegua eta ondasuna banatuz eraldaketa sustatzeko. Sindikatuekin jarraituz, Gasteizko lan ordezkaritzaren aurrean egindako elkarretaratzean, ELA sindikatuak salatu du garraioaren sektoreko prekarietateak zuzenean eragiten diola ez behar tasari. Araban 24 ordu baino gutxiagoan hildako 2 kamioilariek erreferentzia eginez barkatu. ELAk lan heriotza horiek salatu egin ditu eta azpimarratu du urtero dozenaka direla garraio sektoreko langileak lan istripuen ondorioz bizia galtzen dutenak. Datu horrek zalantzarik gabe erakusten du sektoreak ez behar tasa esponentzialki areagotzen duten 11 ezaugarri dituela, hala nola ezinezko lan erritmoak, lanaldi amaigabeak,
atsedenaldirik eza eta abar luze bat. Eta beno, errepidetara goaz orain, eta antza denez ez daukagu azken berririk, ez dago inongo ez beharrik. Beraz, arratsaldeko 6etako informazioaren arian, 3. edizioan, ikusiko dugu elkar berriro, zuekin bueltan Inigo. Eskerrik asko Xabier Kerouet, eta gu bagoaz aurrera men naiz irratian bigarren kafean. Txatxamatxalinatxu jaio san urtian, herria kofradia zarratu ziran. Txatxamatxalinatxu jaio san urtian, herria kofradia zarratu ziran. Tirikitena beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikitena beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. 1728an, Karakasko Gipuzkoar Errege Konpainia sortu zuen Gipuzkoar aberats talde batek. Eta pixkanaka, konpainia Venezuelako ekonomiaren eragile nagusia bihurtu zen, batik bat kakaoan oinarrituta. Gipuzkoako konpainiak Karakas, Kumana, Trinidad, Guyana eta Margaritako trafikoaren monopolio eskuratu zuen. Eta barkoak Pasaiako portura itzultzen zirenez, euskaldunok gozo zaletu egin ginen. Beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tradizio hori berreskuratuz, 8 metro luzeko txokolatezko txalupa egingo dute Pasaiako Albaolan. Horretarako, 1500 kilo txokolate erabiliko dituzte gozoa elkarteko artisauek. Eta gu bigarren kafean oso gozozaleak garenez, proiektu honen berri izateko gogoz, beraiekin hitz egin nahi dugu. Ina egaina, gozu elkarteko, kidetako bat dugu telefonaren bestaldean, Ina, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon, danai, kai gati hori. Aizu, hemen Mikel Urdangarinek kantu hontan dio, herria eta kofradia asarratu egin zirela, baina esan daiteke proiektu honek herria eta kofradia adiskidetu egin dituela, herria txokolatea bada eta kofradia itxasgintza, ezta? Bueno, beti biliko zila, azarratu eta batzu, eta gora berak beti ondo zila uzet, baina, bueno, en kasu hontan, nik uste batu ingo ditu la honek. Aizue, nondik sortu da proiektu hau? Goiuri kontestu historiko pixka bat eman digu, txokolate gintza eta gozo gintza orokorrean Euskal Herrian tradiziotik eta tira, gure itxasorako joera hortatik ere badatorrela jakin badakigu, baina 8 metro luzeko txokolatezko txalupa egiteak, ez da egite, badu asmoa honditik eta badu ambiziotik, ez da? Hori da, guri olako erronka, zatez ezkiu, bueno, oingun, ondasun kultural hori txastu egin lotute eta txokolati egin lotute eta, bueno, azkerin, azpilo batin, olako erronka bat itia interesgarretik ikusi gendu, aurrea horribilikea bi urtin ateako aldego esalde batzeako, eta azkerin nintzet atea dugu, eta, bueno, oin nintzet aurrea ondo erten gula, eta horai, buru belarri. Eizu, gozo gintzan zabiltzatenok, txokolate gintzako aditu eta artisauei, ikusi izan diegu, ez? Artelanak egiten, xehetasun ikaragarriak lortzen, bastakit eskultura gintzan, edo txokolatezko... Edo lehengurteko Gernika, Picassoren Gernika. Baita ere, baina ez da egite, txalupa bat egitea, itxasontzi bat egitea ina, ez da erresa izango, eta hor ez dakit, teknologia aldetik ere gozogintzako oiko lanabesak izango dituzuen, edo badagoen proiektu ontarako alako ikerketa, garapen, I+D delakoaren beharrik edo? Bueno, horrentzia ez dago gauzatik, historikoki ez dakit bezerre. Txokolatien nola portakoan itxasu eden medio hortan, baina, aurre aitea, eta, azkenin nik izet ondorten gula. Ez dakeu historikoik, eta baina, zuk esan dezakuzela, gozointza eta pakibat txokolati badu arteakin lotura hori, eta, hor nahi deuz hartzia.
Bada nola baitez, Karakasko Gipuzkoar errege konpainia hori sortu zutenetik eta itxasotik, aratagotik iritsitako, bueno, ez dakit, jaki preziatu hori, kakaoa delako hori, nola baite, bueno, gurera ekarri eta historia guztia lotu eta borobiltzeko modu bat, ez? Itxasoa, kakaoa, gure itxasorako joera eta gure gozorako joera, denak bat egiten du, nola baite itxasontzionen sorreran. Hori da, azkenin Euskal Herriko historia da, Euskal Herrien ez zauren aduan nahi, orduan konpainia Karakas horreatik sortu zen, aduan horiek egitatzeko Euskal Herrien merkio zen txokolatie, urgo zen baina, eta gaur egun, urtiek pasaudin ondorioz, artelan bihurtu da, moda bihurtu da, txokolatiek gaur egun gaztien artien badu arrakazta, eta, azkenin tana da, ez? Zogintzan bere lekueko kaute dauke, eta, hortxeak guk bintet, asko matia denuntzea bada, materi bada. Aizuina, zenbat, markatu Juri? Ez, esan behar nuen, nik saio hasieran egin dudan galdera oraindik ez dela inork erantzun, eta galdera dela, helburua dela ekainaren batean, eoko badian, txalupa honek uretan nabigatzea. Horrek esan nahi du ezingo dugula jan, txokolatezko itxasontzia hau? Bai. Azkenien udeztaratzen partie jati alizango, eta badugu beste txokolate bat, kalitate obioku jentiei jantzen emateko, hau albaolan deldiko alau, gure ustez momentu ez dakigu zerre, baina. Badauke jentiei emateko beste txokolate bat, lasai, jentiei probako guta txokolatie. Bale, lasai agogatzen nahi. Gutaz goratu dira. Bai. Eta bestalde, Ina, hemen esan dugu guk kafezaleak garela, txokolate zaleak oso, ez da gutxitan izaten, txokolate beltz, horrela, gatze puntu bat duen horietakoa ekartzen dugula. Gatza eta txokolatea ere adiskidetu dira inoiz ez? Herrietako fradia adiskidetu ziren bezala? Bai. Txokolatie, erozein, jakikin ustet geldu laikela ondo, hor badi, gaztakin, Idiazabal gaztakin trufak eta badi, gozazale batzuk Euskal Herrien itizenak, eta benefiz die, eta txokolatiek gauzgehienakin ezkontzea ondo, bai jakinekin, bai zukaldiene, zelaik txokolatie oso jaki errez ezkongarria. Bai, ez du zalantzarik guk ere ezkontzen dugu edo zerkin, eta gustora gainera. Aizuina, helburu hau zen, lau zertzela da jakin, zuek lanean hasi zaretela kontatu, baina aurrerago ere izango dugu aukera lasaiago eta aurrez aurreak kaso, proiektuari nondik norako gehiago zagutzeko, txokolatori dastatzeko, beraz egingo dugu beste itzordurik, txokolateak zerbaitekin ondo ezkontzen badu, kafearekin izaten da, eta guk hemen kafea kategorikoa dugu bigarren kafean, beraz inongo arazorik gabe ezkonduko dugu hori ere hemendik aste batzuetara. Itxasontzi horrek itxura pixka hartzen duenean, Ina? Bai, nahi dezuen guztien. Datorren astetik aurrea ja ikusiko da, ja txokolatez ez kaltzen nahi gehala, ja ikusiko da zerbait. Baina arte, aurre prestaketak inibiligea, eta horrek nahiko lan eman diu. Baina datorren astetik aurrea, nik ustez, bizibleagoa izango da, ikusti eta zuekin izketako, prez edozein momentotan. Segi gogor lanean, Ina, eta egingo du aipaturiko itzordu hori, laster. Oso ondo. Eskerrik asko, besarkada bat, aio. Bale, zue, izarkada bat. Ikusten dudanean, ikusten dudanean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Gau iluna inorez dago kalean zarrak ere ezkutatu dira nire herriko. Segurako izpide musika taldea izango dugu izpide gaurkoan gurean. Guau, Gartxot, egin duzu orain. Egin behar nuen. Euren ibilbideko lehen diskoa kaleratu berri dute, duela ez asko, hilabete inguru esango nuke, zaurgarri izan du, eta 8 abestiko estreineko lana da. Lan berri honen aurkezpen kontzertuare burutu dutela entzun dut, eta ostean, pentsatu nahi dut, abian direla, bidea sortu eta egin nahian. Taldekideak Satxa Izagirre basuan, Manes Gibela baterian, Aimar Barandianen pianoan zein koruetan, eta Iker Francisco ditugu gitarran. 2020an abiatutako egitasmoa izaki, aldaketa batzuk ere izan omen dituzte bidean, gaur egungo formazioa egonkortu arte. Baina bueno, gaur lauak etorri zaizkigu gurera, kafe hartzea, erantzuteko erronkari Iker eta Manesek esan diote baiet, ez dakite hor piedra papel tijeran erabakiuten, baina mentxe parean ditugu. Esango nuke pop rock estilo melodikotzat joko nukela, izpidek planteatzen duen edo helarazten digun doinu sorta, alaiak dira, pausatuak ere bai sonikoki, eta sakonak ere irutu zaititzetan. Pixka bat, gure buruari egiten dizkiogun etengabeko galderen kolekzionistak ezote diren esango nuke, baina bueno, galdera gaur hemen nik egin behar ditut, nik botako dizkizuet. Taldearen sorkuntza, garapen, lehen disko eta pixkat etorkizunaren inguruan ongietorri laukote eta mikrofonaren parera ongietorri Iker eta Manes. Behon dizuela, disko berriagatik eta, ongietorri. Zemuz, ze sentsazio ekin gaude? Mi esker lehenik eta bain, nik uste ez diguela ino izeman horren aurkezpen zehatza eta nik uste ez nukela hain ondo deskriboko zaurgarri diska, baina. Kusez Iñigo, soldatan 1%a gora, aurkezpen... Hostia, 1% eskaz gebiltze, IPC aiago 5% izango eko. Bai, baina, bueno, ikustezu, sarrera hauek prestatu inbardia, prestatu inbardia. Bueno, bromak aparte, azteko, aipatu bezala, sorreratik egon kortzera arte beti izaten da prozesu latz bat, bizitzan gauza guztietan, esango nuke, baina musika taldeetan edo talde giroan ere bai. Egitasmo hau etzen duela asko sortu, esan dezakegu nahiko nobelak zaretela, 2008 esan dugu, baina garapen bat izan du da izpide taldeak. Pixkat, nola gertatu da hori edo, zeintzuk izan dira pausoak? Bueno, egia da 2008en sortu ginela laukote gisa, baina beste pertsona bat hasi izan gukin irati, gukin bide bat intzona, eta ez, gure oinarrik gutxi gora beraz finkatzen lagundu ziguna, baina gero hirukote gisa aurkeztu genuen taldea, eta zenbait kontzertu eman osten, erabaki genuen taldea aberastea gure pianista den Aimar Barandiaranekin, eta bueno, proiektu guzti bezala, madurazio bat jasando, osagai berrik sartu zaizkio, beste batzuk kendu, eta azkenen nik usteak gala sortzen gure produktu edo, ez, prozesu baten osten. Pixkate, aldaketa hoiei erreparatuta ere, normalean ez da ere gauza txarra izaten, baina dinamikak eta aldatzen direnean, ze pentsatzen duzuela, hausnarketa gisa, musikaren pixua kaso diferentea delako pertsonen gai, esan nahi dut, musikak zuen bizitzan duen pixua ez, ikasketak ere izaten dira medio, askotan egin nahi duguna eta bizitzak talkare egiten du, ez modu dramatikoan, baina aldaketa hori da bizitzan, oinarrizkoa. Batzuetan modu dramatikoan baita ere. Hori ere, ez nuen esan nahi, baina ala izaten da. Piskat zuek nola dara mazue taldean musikarekiko perspektiba hori, pixua edo konbibentzia hori? Hombre, ondo, gure artene ondo moldatzen gea, eta gero baita ere, ensaiokitxak ordun nahiko, eunek die ostiralak eta igandek izaten die. Ordun baita ere hor ez da asten zehar daukezun zer egin bezala ze ostiraletan azkenen libre oten gea, eta igandetan bai, die nahiko bieun libre, eta ez da ere ez digu suposatzen asten zehar gehaitzea, ez da itzi orduk arte, eta horrengunen klasek edo eukitzea orduan, bueno, nahi kondo. Esan daiteke orduan, pixkanaka edo, baina baduzuela funtzionatzen duen dinamika bat bakoitzak bere bizitzan, eta hau badela pixkator alboan, baina garrantzia handia duen, ez dakit nola esan,
iesbide edo aurkibide, ez dakit ze izango litzateken baino. Bai, igual, bakoitzantzat nik uste, bueno, lau pertsona oso diferente gare talden, osea, ez daukegu nik uste gauza gutxi komunen bata bestekin, eta... Musika talde bat. Hoi da, musika talde bat. Ez da gutxi. Gizarte bat bezala, bakoitza da pertsona oso desberdine. Eta orduan, bakoitzak segurunea, bueno, sentitzen du musika modu batenez, gauza bat errepresentatzeo gure bizitzan, baina bai saiatzen gehala, bueno, desberdintasunek oiek apartau eta batu, bueno, hau aurreatea eta disiplina bidez, proiektu aurreateatzen. Bueno, talde dinamiketan hori izaten da ere, ez? Bakoitzak bere talaiatik pixkate aportatzen du, zuen kasuan, nola definituko zenukete umore pixkatekin bada hobeto, baino bakoitzaren papera zein da taldean. Koloreak erabili nahi bazue futbolistan izenak o nahi zuena, baino bakoitzak zer egiten du taldean, zeintzun dira bakoitzaren indarguneak. Pasatu gabe, Iker? Nik uste satxakin hasita gure bajista dala, bea dala taldeko alma rockeroa edo la juerga. Juergas y rock and roll, kolore beltza jarriko ja gordo, satxe. Kolore beltza, ez? Eta, bueno, beste nik uste izaera pixka punki hori badaukela. Gero, bueno, manez nire ondon dauketena, nik uste da gutatik gaztena, baina nik uste talentosona dala. Eta orduan, bueno, ez dakit nola definituko nuke, baina da, bueno, futbolen kanteratik atea da futbolista hori esaten dezula. Mira, similearra. Bere ondoan seitzen zela eta esatezu, jode, ze kabroia. Arrobitik ateratako arri bitxia beraz. Esatezu, ke kabron, 10 buelta emate izkit. Eta, bueno, Aimar gure azken fitxajea... Esango dugu neguko merkatuaren azken minutuetan taldera iritsitako... Klausula batuta, akaso? Klausula batuta? Hoi da, hola, simil bat itate, pentsatzen nahi naiz, bueno, pixkat, herriko ondokoa, osea, ondoko herrikoa da izalgoa, pixkat, rivalidadea ukitzen dugu. Ostras, orduan Figo. Hoi da, pixkat. Gartxot, Figo oso gure garaiko referentzia, deke. Okeztuek Figo ezaguturein. Bueno, Bartzelonatik Madria juntzan, zera, melokoto joitako. Baina, bueno, musikalki nik uste baita oso pertsona, ez, aberastasun handie aportatzen dio taldei eta nik baita esaten dut nire limitaziokin jode ni hain naiz gehitzen musikalki horrazpi nahi zaituzten, baina asko aportatzen dio taldei eta pozik gara. Bere teklatukin hor jutea soinu probatzen eta soinu ezberdina izartzen eta bai ez autitxu eula instrumentu ezberdinak ez genekigunak existitzen ziela. Eta, hor jungea instrumentu berezixe horiek sartzen baita gure talden. Eta, Iker da taldeko, taldeen abesti sortzitxuna, hitze daukena, eta... Alkatia. Ni un poco segurako alkatia. Coñazo ematen duna kontzertutan eta escenario de joder, a ver si se calla este ya. Hemen aizait gula abesti bakoitza saltzen eta musika entzun, baina pixkat gozatzen dut izketaldiotan naiz eta pixkat pasa atxakatzea dela nire taldeki egoaita, baina, Eta horra adibidez, Iker aipatu duzu, Manexik esan du, baina noski dena talde lan badela, baina indar kompositiboa zuk balima daukazu, galdetu nahi nizun, nolakoa izaten da adibidez zure eta zuen prozesua aipatu duzu ez, elkarlan badela, elkar aberasten zaretela, baten arrobiko talentua, bestearen rock zaletasuna, bestearen aberastasuna, baina pixkat prozesua nola izaten da, behin kantu bat, hau da, tangiblea den hori sortu behar den orduan. Bueno, komentauko pixkat baina artezin izan den prozesu ez, justo hain gure pianistare sortzen hasi zaigu eta orduan, hemendik aurrea beste modu batea. Epa. Modu batea, hasiarko, ustezu, konpotentzia ateziek, Gauzatxoak datoz. Ez, baina arte prozesu izan da, egia esan igual ez da izan modu honenaz,
baita taldea osatzen izan eta aldaketakin modu diferenten iten zan 3 taldeen eta 4 taldeen ez, baina lehen hau izaten zala nik abesti bat konposatzen bialtzen on grupa, ez irutzen zaizu eta bakoitza pixkat bere arreglo kasten zan iten eta ensaio ondena batea jartzen genuen. Pixkat etxen bakoitza pentsatzen zuen, ze estilo edo ze puntu eman nahi dio abesti honi azkenen behar bialtzen zuen gitarra eta hotxa, baina gero audio original hortatio, bai aurreaka edo tempo aldau edo, ez estilo, igual rockero xeo, bai gero, ensaiotan asko aldatzen zala abesti edo... Bakoitzak aportatzen zion bere granitoa ez, ni bialtzen hona abesti eta igual manesek esaten zon, tio, hau... Esaten zon beste hitz batzutan, baina zan en plan, ze makala abesti. Falta zaio... Metele un poquito de ritmo. Arrobiko, centro, de Pedron centro itako bat, ez? Tio, gatxot, futboleko erreferentziekin. Batez ere, 80ko hamarkadekoekin. Saskibaloiko egin duzket NBA horrein puri-purian dago. Igual Jordan da Scottie Pippen aipatuko itezu martxa hontan. Aizu, jende hau ezala jaio. Oain dela 100 urte jaio bali magare barkamen ez dugu, eskatuko, ino. Ez, baino. Gaurko referenteak amaizikizu. Problema gaurko giztik eula ez dautzen. Ja, oida, futbola alde batea utziko dugu hor. Interesa sortzen dit, esango nuke gaztetasunea eta musikan asko pasatzen den gauza badela, salbuespen. Hasiera batean ere oso lotuta egoten da norbera bere instrumentoari, ezta? Eta asko interesatzen zait zuen dinamikan, badaukazue zuen instrumentotik aratago joan edo atera eta parekoari zerbait esan edo moldatu edo esango nuke alako ikuspuntu global hori, ala sentitzen zeate oraindik ere no aipatu dituzune muga horiek, normalak, onak eta ederrak direnak, garatzen direnak, bakoitzari, zuen talaia txiki horretatik ari zeate, edo badaukazue taldearen abestia osoki sortzeko batak bestearen, ez dakit, baratzean sartzeko konfiantza hori. Nik uste hasi ginela, zuk aipau dezu modu urtan bakoitza limitatzen, baina grabaketa jun ginen, eta azken grabaketa hontan, bai bakoitzak pixkat unifikau genula, ez, nahi genuna. Eta estudioan, ateazioen ideia ezberdinek, eta lehen aipatu duten bezala, teklatukin bai hasi ginela jolasten, soinu berri asko probatzen, eta hor bai estudio notau zala, azkenen, gehiago igual, nik edo esan, edo ikerrek, edo satxak, teklatu nauin, edo gitarran hau aldau, edo bajun, edo, bai. Eta hor, aipatu dugun, pop rock ere bada alako plaza erraldoi bat, eta aukiko ditu beste 1000 egon gela txikiago, baina hasieratik nahi zenioten heldu pixkat pop rock kutsua duen etiketa edo musika horren baitan egindako kantu sortari, edo hau izan da lehengo atera den, naturalki atera den, eta orain aipatu duzun bezala ere badatorremen teklista fitxaje berria, ideia berriekin, badaukazue estiloare garatzeko asmonik, argi daukazue hau dela izpideren ez dakite aztarna soniko hori, edo nola zaudete? Ez ginen hasi estilo konkretu baten, baizik eta nola proiektu sortu zen, ni eta beste taldekia irati geren, guk sortzen ditun abestik, esan guazen hauek talden jartzea, eta pixkat abesti horien estiloa moldauzan taldea. Hombre, ez dut uste taldea rock and rollea edo are gutxigo punk rockea pasako danik, baino evoluzionatzeko margena dau, eta nik uste moituko gala bai popeko, zuk esan dezun alor zabal hortan, darela hainbat estilo txiki desberdin, baino evoluzionauko do estilo baita. Gero ere, iratita Iker zerenen batea sortzaile bezala, Ikerren abesti diela gaur egun izpide dana, baina iratin abestik baiziela akustiko gau batzuk kajoiak initzen genitxun, eta hasiera baten, iratik kontzertuk ez zuen eman gukin, baina bai kontzertuta behi da gendukela pentsauta iratin abestik kajoiakin jotzea, orduan bai izango zela, pixkat bi enfokez berdin, bi sortzaile... Makaso bi juziagoa den iratiren plantamendu hori, eta gero izpideren mitartez horri jantzi eder bat jartzea, ez da? Ondo, Inigo, lehengo abestia... Justo hori nintzen betxatzen, ustez bada momentua lehengo kantua entzuteko. Gaur nago, beste 1% bat. Beste 1% bat. Martxo honetan, 105 nahi gabe. Aizu ez, zein izango da entzungo dugun lehenengo kantua, eta nahi baduzue kantuaren inguruan ez zerbait azaldu, ongitu horri dela. Lehenengo abestie joko duguna izango da lehen lerroan, izan dela, dela urtebete kalera genuen bigarren singela,
lehenengo aitzaren balantza izan zen, eta bigarren hau lehen lerroan. Eta, bueno, lehen lerroan diskon sartuta dau, diskon barrundare aurretik kalerautako singelak. Eta, bueno, pixkat ikerga zalduko izu beto, baina... Zazpigarren abesti da gure diskan. Bueno, lehen lerroan konposatzaile ikuspuntutik netzako indeten abesti berezinetariko bat izan da, ze, bueno, ni erizaina izan behar naiz hemendik hilabetea, eta pixkat izan da abesti bat etxea barritzekoa bezala. Momentu baten idatzi non pandemia latz baten, bueno, lan iten genuna, 2021 bateko urtarrien dena gori zeon, eta pixkat nahi izan on matzaldu nire ikuspuntutik zertzan hori eta benetan zer eskertu behar dio osasun profesionalai, garbitzaietatik hasita erizainek, auxiliarra, medikuk gaztu ingo zaizkite profesionalak, baina batzutan beti fokalizatzen die ez, medikuk erizainak eta hor profesional askokin izan duelan, benetan gaur holaxe balimagare haien lanakatik izan dela, beraz eskertze mezu bat izan zen lehen lerroan. Hortxe azalpena eta hementxe kantua badoaz gure set akustikora, Izpidetarrak. Dagoeneko kokatu dira gure set akustikoan, hementxe gabarak, hementxe gabiltza, kamarak bere puntuan jartzen, behar adina argi eta dena zuzentzen, eta une batetik bestera, jotzeko moduan izango ditugu, kamarak prest, oraintxe gure agindutxoa. Lehenengo kantori entzun dezagun, nahi duzuenean lehen lerroan. Zirkustantzia multzo baten eraginez nago hemen, kolpelatzenen bidez ikusi dut nire tokia zein den. Pertsona zaindu eta bizitza aldatzen dizu. Ondo esakonenak irribarre batekin arindu. Bizitza bera ikusi eta horretaz ikasi. Lastan baten hitz gutxi batzuen onura, lehenengo pertsonan bizi. Liburutatik aurpegi goibel bat ulertu. Keinu atseginekin bateratu. Eza teknika hutsa haratago doa. Eskularruak jantzi aurre iritziak erantzi. Gerrate honetan
lerroan ez batarik ez baina armadura goizetik gauera maitasuna. Bueno, baldintza duinek, osasun profesional guztiontzat mesedez. Hey, gerrate honetan lehen lerroan ez batarik ez baina armadura goizetik gauera osasuna. Hortxe ba, gaur izpidek eskainiko dituen kantuetatik lehena eta datozela entrevista egunera. Ez dakite formazio berdina, bikote berdina etorriko den edo beste bat gartxo, eta sorpresa bada etengabean. Ojo, nik maite ditut sorpresak. Bai, hemen sorpresa asko izan daitezke, baina uste dute alineazioan oraingoz aldaketarik ez dagoela, bigarren zatiari heldu eta entrenatzaileak gartxot, joera berdina mantendu nahi duela. Horixe da antzeman duguna. Tira, galdetu beharko diogu, lan honengatik aritu zarete, badakit gartxot oso kontzeptu sonikoen, soinuaren zalea dela, eta egia esan, nik bai disko entzunda, bai zuzeneko entzunda, eta bai kontatu duzena entzunda, hor baditut ez, galdera batzut batetik ikusi dugu Potioko estudioetan grabatu duzuela, horrelako estudio bat etxetik gertu dukita, zalantza asko egitea ere, ez da komeni, eta ipatu duzue nola, sortu den, ez, azken aldian alako, mugarri bat, Aimarren iritsieratik, pianoaren edo teklatuaren soinuak nola hartu duten presentzia, estetikoki ere estiloak, proiektuak badu teklatuentzat espazio asko. Pianoak, gero ipatu ditugu, Freddy grabatu dituen Hammond, Burley eta bestelako instrumentuak, baina hori irikitzen da, ez, Aimarrekin eta hor dagoen Nordorrekin, ikerketarako, investigaziorako espazio bat, eta oso egokia dena, ez, zuen estiloan. Bai, estudioa sartu ginenen hitzaren balantza eta lehen lerroan grabatzea, bai junginela irukote bezala, baino estudioa jatzeako, izan zen egun bat grabatzen, eta estudioa sartutako, bai Fredik hasiratio sartu zitula, hasiratioz baino, bai hasiratio santzigula pianoa sartu, Hammonda sartu, eta bi abestioitan, naiz eta ez euki Aimar gurekin noen dio, bai Hammonda, pianoa eta hainbat teklatu sartu genitun. Gero bai izan zela igual ez oso erresa izan bi abesti horiek zuzenen defendatzea, ze azkenen teklatuk asko ematezien bi abestiri, baina gero Aimarren sartutakon bai azkenen defendatzeko erresago entzaitzkigula, eta diskoa grabatzakon, bigarren aldin estudion, biak sartu ditula, eta... Pixka, Freddy gintzon eskola gukinez, saiatzen sartzen bere instrumentu eta enamorau ginen arregloita, zorduan esan genuen, guazen sartzea olako figura bat. Hombre, eski pianoa, zesango deu. Pianoak pisu handi hartu du, diskoan bertan ere akustikarekin hortxe pare-parean edo aurrean askotan, ez, badago pianoaren pisu hori, eta horrek ere ematen dio nortasun puntu bat proiektuari, ez, azkenean gitarra elektrikoaren ausentzia horrek edo presentzia gutxi horrek, ez da egiten momenturen batean agertzen da akaso, baina... Bai, disko abesti gehienetan gitarra elektrikoa, bai justo gaur joar ditugun bi abestik bai diela gitarra akustikokin, principalki, baino 8 abestitatik 3 nola da akustika predominantegoa bestetan. Eta guztioietan pianoa oso presente. Bai. Hori bai izan da apostu garbi bat, ez? Elektrika da akustika izan, baina pianoa hor dagoela indar askorekin, eta horrek markatzen du, ez? Akaso bide bat edo joera bat, ez? Bai, zuk esan dezuen bezala, azkenen da genero bat ematen diola hueko asko, arreglok sartzea, Fredik esaten zuen bezala, el arco iris, ez? Kolorez eta kolorek sartzea, orduan, utxune horiek betetzeko olako figura bat sartuta asko nabaritzen deu, bai, grabatzeakon, ideia sortzeakon, eta nola ez kontzertutan.
Horri heldu nahi nion pixkat, kontzertuen bueltari ere bai, aipatu dugu off record, nik ere nire investigazioan ikusi dut, ez dituzue kontzertu asko baino batzuk bai, diskoaren aurretik ere ibilitakoak zarete, okerez banago herrian, seguran, merezi duen bezala aurkeztu zenuten lana, geroztik komentatu jazue pare bat edo hiru izan dituzula, baina aurretik ere ibili zarete holtzan pixkat, ez dakit highlighten bat, edo historiaren bat, edo orokordan pixkat holtzak ze sentsazio eman dizue taldearen bide labur baino emankor honetan. Bueno, guk, bai, estenatoki gainen, leku oso ezberdinetan jodeu, ze, azkenen gaztetxetan jodeu, jogendun baitare aurreko udan, Jaimar sartuta, baino disko atea baino leno, Lizarrako kanpinen, bai izan zela kontzertu oso akustiko bat, oso lasaie. Ostras, Lizarrako kanpina igual konparatu daiteke, Wembley bezalako plaza batekin zen, hor igual, ez dakit, Euskal Herri guztia soilik egon da, ez? Bere bizitza noiz baita, ez? Lehen urtean, gehiago urrutira joan gabe, izpide eta postal kolekzionistak egon baziren, horrek ja sortzen du, olako maia abia puntu bat, gartxot. Bueno, ni izpide ikusita gero igual kafetegira joango nintzateke. Guiño. Enigo, barkatu, hau, abstrakzio bat izan da. Baina eta Lizarrako kanpina. Gero baita eskakeitanekin telonero izan ginen ordiziko kontzertu baten, amakekin, amak baino lehen hori jo genuen gaintzako festatan, eta pixkatu egizan diola kontzertu topenak edo. Egurratak itokin baita seguran, taberna bateko 25. urte hurrenan, motatzuen kallejoi baten txiringitoa, eta zulako festa. Oain arteko kontzertu jendetxuna, animatuna eta ubena. Aldartea izaten da importantea, normalean lekua eta jende kantidade baino. Esaten genuen, jende etorrikoa egurratak ito ikustea, eta guri lehenengo kanta entzundako nustu ingoa plaza, eta ez? Dena mantendu ziren, eta jende kopuro iguala zeon. Magnetismori lortu zen duten bitu. Esta señale txarra eta leno... Kontatu ezaket nire kuadriako baten sekretu bat? Bai. Mesedez. Bere lehenengo musua izan zen egurratak iton kontzertu baten. Ara, topatu behar dugu izpideren egurratak itorekin elkarbanatutako kontzertu hartan, izpide jotzen ari zela bere lehen musua eman zuen pertsona. Wow. Igual kantu bat daukazu, bigarren diskorako. Baina eta aurkitzen badegu, igual disko osoa ere, bai, gero kontatuko digunarekin, ez da? Aizue, baina kantu hori iritsi bitartean gaur dagoeneko badaudenak entzutera torri gara, edo daudenak entzuteko gaude hemen, eta horregatik bigarren kantu bat eskatuko digu izpidetarrei. Hemen minutuak aurrera doaz, hartxaleko 6 minutu gutxi pasadira, eta gero larri bili aurretik uste dut bigarren kantua ere eskatzeko unea badugula. Zin izango da bigarren kantu hori? Bigarren kantu izango da kateak hautsi, ja diskokin batea aurkeztu deun abesti bat, eta da bigarren abesti uste dut, bigarrena. Eta bai notau deula, izan dela, gehien guztau daun abesti jenden arten. Itzambren balantza eta gero kalera utazeola bideoklipekin. Eta hoxe, kateak hautsi da, pixkat, prejuizioiek edo, prejuizioak ez. Betzen nahi zaten, plan, ondai nahi zesate. Laguntza. Bai, pixkat, manese esaten duen bezala jenden aurre iritzitatik azkenen pertsonakiko balorazio bat ateatzen da, inungo ezagutzaik eta basik gabe esaten duena, eragiten duena esatea pertsonai zein daiken, zein daiken noa iritsi daiken. Eta pixkat bai mezu orokorra dela, guk gure meta jarri behar ditugula, eta azkenen kanpotik jartzen dizkiguen kate horiek hautsi behar ditugula gure bidea eraikitzeko eta guna eduna lortzeko. Baina nahi, gustatzen zait beti gauza diferente bat esatea, eta nik uste gaina kantak baita egunen arabera, edo kontzertun arabera esan nahi diferente bat lortzen duela. Eta pixkat, ez esfortzu hitzekin erlaziona nahiko nuke gaur, ez, gauza guzti nik uste bizikela gizarte baten dena ematen nahi deuna momentun lortzen deu, nahi deu zerbait, sartzen gaur dena gaiun, segundun daukeu, eta aiga hoitzen gizarte oso bat hola eraikitzen, ez? Ta pixkat esfortzui, ze baloreak entzen zaion norbera gauza bat lortzeko esfortzu ez ze garrantzitsu edan, ez? Eta gero ere lortutakon
horren, gutxigo baloratze hori. Ze azkenen, zu nahi baldin bazu, ez da hitze gauza erosi edo adibidez. Zapatia batzu nahi ditut. Etortzen baldin bazizkizu eta erosi, oso ondo. Baina zuk baldin baukezu horra, hor hori baloratzeko... Adibidez, kajoi bat erosi nahi duzu, eta kajoi hori ematen badizue, kajoia zai daukazue, gitarra ere bai, eta minutua joango zaizkigu, zoazte bigarren kantu hori eskaintzera. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Izpide prest bere posizioan, bigarren kantua eskaintzeko. Nahi duzunean, laukote. Zenbat alditan entzun duzu, ezin duzu egin, eta zenbat unetan moztu dizkizute egoak. Baina entzun lagun, zure unea iritsi da. Baina entzun lagun, guazen biok borrokara. Kateak hautsi atera di, hemendik aldegin, gugan sinisten entzutenak atzean utzi. Hemen aurrean gogon marra ikustezinan, zeharkatu edo zer egiteko gai, zarela badakizu, sumisio jokabidea alde batera utzi, gogoan eduki zurale bakoitzak balioa duela. Irribar batekin egin bizitzaren bidea, ziurregon gailurrera iritsiko zara. Guazen kateak hautsi atera di, hemendik aldegin, gugan sinisten entzutenak atzean utzi. Hemen aurrean gogon marra ikustezinan, zeharkatu edo zer egiteko gai, zarela badakizu. Zenbat urtez isilpean, besten isekak entzuten zure utopiazko helburuetaz barrekiten, eta haiek bitartean aulkian eserita beraien bizitzako liburuak utxik daude. Atera di, hemendik aldegin, gugan sinisten entzutenak atzean utzi. Hemen aurrean gogon marra ikustezinan, zeharkatu edo zer egiteko gai, zarela badakizu.
zu. Hortxe bigarren kantua eta badatoz azken txampa gurekin egitera. Oraindik 10 minutu dauzkagu eta pentsa, Gartxot, kantuaren inguruan zerbait jakin nahi eta halako osnarketetan mugildu bagara, sarraskiarekin hasten garenean ez da egiten hemen ze gerta daiteken. Baina zatozte, beldurri gabe, utzi lasei gitarra, ez da dila erori, takamine politori, eta segituan helduko diogu sarraskiari, eta sarraskiari heltzeko kaskoa jartzen nahi dut biok, ze... Sarraskia. Goiuriren eskutan jarriko zarete orain, eta zuen hitzak aztertu eta hauen inguruko galderak botako ditu. Gero gainditu duzuen ala ez norberak esango dizue. Oso sarraski interesgarria izango da, esan dutelako egunaren arabera eta kontzertuaren arabera abesti bakoitzak esan nahi desberdina daukala. Orduan, agian gaur egindako galderak bihar erantzunez gero, guztiz desberdinak izango lirateke. Batozela astero. Bueno, bihar Inigoren alter egoarekin egongo dira, seke hori desberdina izango. Ez dakit zertazari zaren, gatxo. Inogok esan duen bezala, sarraskia tartean abestiak entzun eta letrak aztertzen ditugu eta letren inguruko galderak egiten ditugu. Eta nik hasteko, hemen lehenengo galdera. Ze disko entzuten hasi naiz eta entzun dut lehenengo abestian preso hitza, bigarren abestian katea, hirugarrenean kaiola, hemen badago kontzeptu batzuk errepikatzen dianak, ez? Hemen askatasun eza, musika bada zuek libre sentitzeko erabiltzen duzuen zerbait? Bai. Uste, aparte de zure adierazpen askatasun, eskubideoi aplikatu daikezun zerbait izatetik, pasatzen da baita izatea norbere denbora edo norbere bizitzatik, ez? Iespide bat behar dezunen, musika nik uste ezinbestekoa dala eta, kasu honetan sortzea, konposatzea, ensaiatzea, musikakin lotuta daundena. Arkatu, iesbide edo aurkibide, Oiko atuzak, Baita. Barkatu. Bai. Iesbide gure bizitza hortatik, aukeratu izan da ala ez, baino eta aurkibide beste gauzatzuna, baino bai, nola ez. Urrengoa. Disko entzutean, esaten nuen, ez dakit letra hauek idazten ari dena maiten binduta dagoen eta pozik, edo maite minez horrela sufritzen ari den. Ze pixka bat, mezu kontrajarriak jaso ditut abestiaren arabera, eta orduan hau da, galdera saltxeroa jakiteko, abesti horiek idazterakoan, maite minduta eta ondo edo maite minduta eta gaizki zonden. Abestien arabera aldatzen da, klaro. Zuretzako abestia adibidez, bai dala maite minduta, eske, hau baita, nire taleki segurunea beste interpretazioa auke, baino, berez da maite minduta egotea, baino alde batekoa bakarri danen. Orduan da, mezu bat, esan ez, hau da, sentitzen detena, badakit ez dezula sentitzen, baino, bai da maitasune, baino desamor. Bestalde ez hori, ez? Claro, noski. Maitasune bi norabidetako izan daikeela batekoa, osake. Baina alare sentimendu oso politia da, norabide bakarrekoa da, baina abesti hau zuretzako. Claro, eta gainera, sentimentu bati, abesti bat egiten badiozu, horrek ere badauka ez dakite niretzako berezitasuna hori da importantea. Noski. Bizipenari forma ematea, ez da? Eta ikastea. Eta gero, maitasunaren bidea da, maitasuna esplizitoki, ez, aurkezen duna abesti bat. Kasu hortan, ez da, da abesti bat gehiago maitemindu izan naizen aldi guzti horiei. Ni pertsona sentikorra asko aldiaik. Batzuk izan diez, dena bezala. Dozera bat. Tokatu dianek. Gero... Hoi, ez da... Ez da aukeratzen, Supermerkita joan eta naranja gerostea bezala, dozen herri jarri jazu edo amabi... Gartxot, utzi jozu. Askatasun ezari gara, kaiola etzi jozu, jarri mena modioari. Ni ari naiz sarraski 2.0 izen hor, saltxera jarri da goiuri, launtzen goiuri. Ez horretik.
batzuk izan die, denana bezala, diferentzia da nik esan iten detela. Oida, oso ondo. Baino... Ja, behin saltxero jarrita, berak badaki. Bueno, berak edo... Beraiek. Oaindik ez dugu esan zuretzako zeinentza da. Hori da, zuretzako hori buruzari nintzen horregatik. Ez dut esango. Baina berak badaki, zuretzakok badaki? Ez daki. Baina, bueno, zuretzako esan barrauket 2008ko abendun idatzita izan zala, baino... Orduzki hostik hemen gizon saltxe onda. Onda. Baina dago pertsona bat, ez dakina, norbaitek idatzi diola abesti bat, eskini diola, diskon sartu dula, kontzertuetan defendatzen dula, eta bea dago lasai etxen. Buah... Bizitza zer den, Bizitza zer den, bai. Eta horrelako zenbat egongo diren, Bai. Igual nahiago lukez jakitea, osake. Bueno, hori urrengo diskoan, historia nola amaitzen den, ezta? Hoi da. Eta kontzertarrako lehen musuaren historia. Hoi datzi barko... Jarraitu ingo du, bestela azkenen izenak botatzen hasiko gea, nahi gabe. Atentzio eman dit, maitasunaren bidea hasten da, zenbat alditan galdu oten naiz bide hontan, maitasunaren bidea, eta kateak hautsi, hasten da, zenbat alditan entzun duzu, ezin duzula. Hau da, esaldi berdinarekin ez, baina formula berdinarekin hasten dira, zenbat alditan. Hau, apropos eginda da, edo nahi gabe. Ez, honekin taldea eraikitzen hasi ginenen bere... Bueno, eukikenun gure broma edo gure diskusioa, neuzken bi abestioek, eta gero beste bat diskon ez deuna sartu, zenbatekin hasten zina. Kazan, involuntarioki, zenbat alditan pasazaita, ez? Jode, hor kontura bentzen, hau alda barra hukete. Igual da gauza asko pasatzen ezkizula, eta aldi askotan izan diteke. Ala da, baina, izan da, involuntarioa izan da, erabat. Eta ja, azkenak galdetu nahi nizuen, gerrate honetan lehen lerroan ezpatarik ez, baina armadura goizetik gauera, baina dagoeneko azaldu duzu, Bai, bueno, oida. Bila gustatu zaineri, por cierto, hori, lehen lerroan ezpatari gabe egotea bada erraz ulertzen den metafora bat, eta nik uste indar hori eragiten duten hoiei omenaldi beharrezkoa. Hori nire interpretazioa, baina... Bai, eta gero armadurana, baita doble zentzu dauke, ez, armadura... Garaia izan zen, epik, eta, zautzen dugu izan den astronauta mozorroi, baina gero, nik uste, horreoteko, lehen lerrotan eoteko armadura emozional bat behar dezula, eguneroko bizitza aurrera eramateko, eta armadura emozional hori eraiki barra daukezula. Orduan, pixkat horri omenaldire bada. Sarraskia gainditu duzue, ohorezko matrikularekin. Bikain gora, zatean, Listo, jazta. Gaur lehenengo graduazioa, eta bestea hilabete barru esan dezu? Erizaina izango zen? Bai, justo, gaur maiatzak emretzi graduatzen nahi. Vale, yes. Apuntatu goi hori. Bi aldiz graduatu. Zoriendu behar dugu. Vale, perfecto. Txinparta hori ez agertzen inon, hor fidalan aztu duzu, zulo beltzean zaudela, sentitzen baduzu, eseri eta entzun. Na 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 na. Bueno, Iñigok esaten duen bezala atxaldeko soiak gainean dauzkagu eta bukatzen joan beharko gea. Nik pixka bat, hitzagin dugu iraganaz, hitzagin dugu orainaz, beti gustatzen zait etorkizunari ere omenaldi txiki hori egitea. Etorkizunean izpide nola doa eta zein da zuen haizeak nola eramango du talde hau edo nola eramatan nahiko zenukete zuek? Momentuz, diskoa aurkezten zeitu nahi deu, kontzertu lortu eta zaurgarri diskoni beste hainbat kontzertu eskaini. Eta geho, proiektu honekin zeitu aurre, ez dara ez daukeu itzein da ezer gehiago diskon bat atea gehiago edo ez daukeu ezer adostuta bai. Guain zeitu zaurgarri diskonekin. Eta gero komposatzen jarraitu, abestigin. Zeitu eta... Espero dugu etorkizunen, izpide izaten
jarraitzea. Eta, bueno, hemendik edo norrei gustatu baldin bazaio gure diskoa, hemendik baki kontratazioa zabali daukegu eta ez gau oso exigenteko, sake bakizue. Bai, sare sozialetan aurkituko dezue, izpide taldea, Spotifyen ero entzungan dago aipatu egune zaurgarri diskazo berria. Eskerrik asko gurera etortzatik, pesarka handi bat, segi bidean, indarrez, abesti buskakiten, eta baita guk ere. Urrengo arte. Bai, urrengo arte. Zaindu laukote, eskerrik asko. Eta nahi duzuen arte, Gartxotun Sain Letona datorren ostuguner arte, ondo bidean? Ostuguna o osteazkena? Osteazkena, Uf. Ez alterregoakin ez nahi, ni asteazkena, ni gokin. Bueno, iazo kaso, bale? Goiurez izarandia? Bihar arte. Zu bihar hemen ez da? Bai. Eskerrak, ez dela? Ai, obrigada. Obrigada da obligada. Obligadizioa. Arratsaleko 4 eta 5 hemen izango gara Naiz Irratian bigarren kafean orain informazioaren zata artea informazioaren arian. Baina minututxo bat daukagu zaurgarri gozatzen jarraitzeko. Eskerrik asko denoi, bihar arte. Zu beti ikusten zara horren zaurgarri Deloia ireki eta atera da Zuduzun zangartasun bakar hori Keep calm and bigarren kafea.